dizudan bezala lana asko egin dela urtetan, baina benetan lan asko daukagu aurretik eta animoa beharko ditugu eta seguru izango ditugula. Ni bakarrik esan hemen gaudenok pertsonak konprometituak gehala. Batzuk lau urte hauetan alkate izatea tokatu zaigu. Beste batzuei berriz urrengo lau urtetan tokatuko zaizue o tokatuko zaigu. Berriro alkate izatea. Ibone, apuntatu, Eta zer dago hemen, zer daukago aman komunean hemen gauden guztik eta zuek ere. Azken finean herria maite dugula, herriaren alde lan egiten dugula, herritarrekin lan egiten dugula, eta hori egiten dugu, egin dugu, egingo dugu, zerrendetan egon edo ez egon, eta horre ja bereizten gaitu. Zer azken finean, Donostian esan nuen aurreko igandean, eta errepikatuko del gaur hemen, lo dije en Donosti, y lo vuelvo a decir aquí, en Zarauz, en nombre de todas y todos ellos, no busquéis en estas listas de H. Bildu a personas con ansias de poder, con intereses personales, no busquéis corruptos, mentirosos, tendenciosos, no busquéis habituales del insulto y de la deslegitimación del adversario. No los busquéis porque no los hay. Todas nosotras y todos nosotros tenemos un compromiso claro, inequívoco, con la honradez, la cercanía, la transparencia y un convencimiento básico. Para gobernar bien hay que gobernar con el pueblo. Hemen, herritarren interesak defendatzen duen jendea dago, gaude. Eta ez bakar batzuen interesak beste lekuetan ikusi daiteken eta urtetan ikusi dugun bezala. EH Bilduren zerrendetan, nik uste, adin, genero, sektore, sensibliate ezberdineko jende asko eta asko dago. Pertsonak, osatzen dutenak EH Bilduren zerrendak, dia gertukoak, gardenak, beherri asko maite dutenak, eta dia pertsonak, eskarmento handikoak, herriaren alde lan egiteko garaian, eta gaina freskotasunez eta naturaltasunez. EH Bildu osatzen dugun jendea, pertsonok, ausardi handikoak ere izan gaitezke, kontutan hartuta garai berri hauek horrela eskatzen dutela. Eta batez ere, zerrenda hauek osatzen dugun pertsonok, herriarekin gobernatzeko, herriarekin batera, elkarlanean, bermea eman dezakegu. Herritarren erabakitzeko eskubidea oinarrituz. Eta nik uste, hemen adibide asko daudela, batzuk ez dituzue, beste batzuk igual ezen beste, eta nik uste, ejemplo, nabarmena eta hitza pasako diot, Ibone dala. Ibone? Eskerrik asko, Juankar, eta atxalde hondan hori, guk oso argi dakau Gipuzkoa aldatzen jarraitzu nahi dugula, eta badakigu horretarako beharrezkoa dela Gipuzkoako herridanetara eruatia oin laurte abiatu genduan aldaketa hori. Gu nahi dugu etorkizuna herritxarrak izatia, eta argi dakau horretarako ezin geinkela ibili atzera begira. Ez dugu lan egoterik nahi, baina atzera bueltatzeri be ez dugu nahi. Gure ustez herritxarrak dira etorkizuna, gu gara etorkizuna, eta gure ustez EH Bildu badauk aldaketarako giltza gainera. Badakit, oin momentuan guru danon erronka badala, alik eta leku geizenetan, alik eta herri geizenetan, edo albadarri guztietan irabaztia hori dala oin momentuan gure erronka, baina ezin geinkeaztu oinarte moduan kalian begon biagarala. Nire ustez importantia dalako
udala, importantea dira instituzioak, baina kaliak be importantea dira. Eta kaliak eta udalak, udalak eta kaliak, bizak dira osagarri eta gainera bizak dira ezinbesteko. Eta gure lentasuna badakit oso argi dakat, oin irabaztia dala eta udaletan dakaudan okoin gure lentasuna, baina oso argi euki behar dugu zein dan gure estilua. Gure estilua ez dalako bulego batian egotia, teknikari batzuekin erabaki sakartzen. Gure estilua beste bada, hori Donostian oso ondo erakutsi dozue, gure estilua kalian egotia da, jendiakin berbetan, jendian nahian eta biharrak entzuten, gure nahiak eta biharrak beba diralako, eta jendiakin egon biagara, herritxarrekin proiektu inguruan berbetan, eta hurekin batera hartu behar dugu erabakizak. Eta guri gero badagokigu erabaki horrek aurrera eruateko baliabideak eta bitartekua jartzea. Eta nik uste Juankar, zuek hori oso ondo indozuela Donostian eta badakizuela hori itzen gainera. Bueno. Nik uste Donostian eta beste herri askotan eraman deula praktikara teoria. Ze askotan hitz egiten da politika egiteko beste modu batetaz, eta nik uste demostratu dela herri askotan eta hiriburuan, kasu honetan, egin daitekela, egiten nahi gehala, eta jarraituko dugula egiten ziur egon zaitezte. Baina azken finean, nik uste dano dakigula eta dano konpartitzen dugula, batzu tokatzen zaigula aurpegi ematea eta zerrendetan egotea, eta dano dakigu benetako lana egiten dula herriak. Eta benetako lana eta posible izan baldin bada, posible izan dana Donostian eta beste herri askoetan, izan da herritarrak inplikatu indialako. Eta nik uste hau dala, ez dakar beste sekretoik, beste modelo famoso hori. Herritarrekin egitea lana, eta emaitzak horrela eta demostratu egin dugu eta jarraituko dugu demostratzen, emaitzak horrela ezin hobeak dira. Eta hori etzaile gustatzen, baina hori horrela da eta horrela jarraituko du izaten. Estakalako atzera hueltarik, garbi dago, baina egila da erronka ondila daukagula urrungo astetan, ze herritarrekin egindan bezala urte hauetan lortzeko hainbat gauza, herritarrekin eginda ere herri programa, bai Donostian eta bai beste herrietan. Eta hau ez da izan hemen dauden aurpegi hauengatik, pertsona hauengatik, hau izan da zuen guztiengatik, hainbat jendearengatik, auzoetan, kaleetan, herrietan, lan egiten dutelako, egin dutelako, egingo dutelako, eta haie bai merezi dutelako txalo bero bat. Eta bain, hau igonez zuetzako bai, orain lana asko daukau urrungo astetan, lana handia, ze historiko izango da, maiatzakoa, nik uste ezin deula faiatu, eta egin deun herri programa hau zabaldu behar deu, leku guztietara itxi behar deu, eta hori bai, esango izuet, seguru. Edabide nagusiak ez digute lagunduko. Eta hau esaten izuet, esperientziaz, eta esango izuet, beste sistema batzuk asmatu beharko ditugula, baino, EH Bildu badaka sistema bat, beti funtzionatu duna, funtzionatuko duena oraingoan ere, eta etorkizunean ere funtzionatuko duena. Eta da, herritarrekin egotea. Kalez kale, etxez etxe, bakoitza bere familian, bere lanean, bere kuadrilan, eta aruntzago lan hain behar dugu, egun hauetan, ze edabide nagusien laguntza espadugu ere, herriaren laguntza eta ulermena eta gurekin lan egiteko gogoa, seguru, aurkituko dugula. Eta urrengo erronka gure aste hauetan izango da lan egitea sakon, danok batera eta herri programa hauek zabaltzea. Eta erraminta hau ezin hobea erabiliz, bost aste gelditzen zaizkigu, besteik ez, ba atzera pausoik egin gabe, saiatu beharko duguna da, aurrera egiten noski, eta aurrera egitea izango da, ba herri gehiagotara
iritsi eta alkatetzak lortu eta EH Bildu den frente hori geota zabalagoa bihurtu. Ze EH Bildu behar du izan jende askoren eta askoren babesa egin edutelako aldaketa bat politika iteko moduan eta gizarte hau eraikitzeko moduan. Eta bukatukoet, leno aipatu da hemen, Arnaldo Otegi, nakan esalditxo bat, prestatu ba, baino txertatukoet Arnaldo Otegiren beste esaldi famoso bat. Eta da, bueno, maiatzan, Donostian eta Gipuzkoan, irrifar egintza zuetanok, ze irabaztera guaz. Eskarrik asko. Ari gara izan da azkenengo zortzi hilabetietan erabili dugun lelua, baina nere ustez lelo bat izatiaz gain ari gara dinamika bat be izan da. Eta asmatu dugu dinamika horretan eta dinamika horren bueltan jende mordua bildu dugu eta patxarretan eta parte hartze prozesuetan kriston emaitzak lortu ditugu lehen Itxasnek esan dabe moduan. Baina nik ustot ari gara hori, lelo bat eta dinamika bat izatiaz gain nik ustot ari garak ondo definitzen dabela EH Bildu. Oso ondo definitzen gaitxua lagu. Lehen Euskal Herrizan basegoa zen hainbatari, bakoitza bere bidea josten zebilen, eta bide horre daneko zuen maitza honak emon zitzuen, eta oindala laurte erabaki genduan kolorez berdinetako ari horre guztiak elkartzia. Elkarlanari ekiteko eta aurrera eitzeko. Eta ari ezberdinetako ari horre danak elkartu gendua zen, eta oin laurte oso ezaguna izan koloretako Euskal Herriko matasa hori engenduan. Eta nik ustot, matasa koloretxu horrek esan dute moduan oso ondo definitzen dabela EH Bildu. EH Bildu ez dalako siglen batuketa bat, edo EH Bildu ez dalako koalizio bat, EH Bildu mugimendu bada, herritxarren mugimendu bada, eta gainera urrats bat emona edabena, urrats bat aurrera fronte zabal erutzetan ikustot mapa kolore txugonek oso ondo definitzen dabela hori. Mugimendu bada EH Bildu, kolore txua da EH Bildu, herritar guztiak aintzat hartzen ditxuana eta aurrera egin nahi dabena. Eta guk oso argi dakau maiatzan 24an, zedakagun jokuan edo, bueno, instituzio batzuetan irabaziko dugu, ezete dugun irabaziko, Gipuzkoan irabaziko dugun, baina maiatzan 24an EH Bilduri babesa emongo detzanak, fronte zabal horri be babesa emongo detza. Ari gara bada lelo bat, ari gara bada dinamika bat, eta ari gara prozesu bat izan da. Eta lehen esan dugu moduan prozesu horren bueltan asmatu dugu jendia elkartzen eta gainera adostasunak lortzen asmatu dugu. Eta adostasun horreri esker eta gure programa badira herritxarrekin baina etxir herritxarren dako pentsautakuak. Eta gure programak horrek badira, gure proiektu horrek horri esker badira ausartak, badira zehatzak, badira errealistak. Guk aldaketa nahi dugu azken finean, baina herriza da aldatu nahi duguna, baina herriza aldatu nahi dugu ez batzuen estiloan arabera edo bestien estiloan arabera ez. Herriz aldatu nahi dugu Gipuzkoarrekin batera. Eta aurrera nahi dugu, inungo zalantza barik. Baina aurrera nahi dugu inor baztertu barik. Gu pentsau genke ezberdinak garala, eta bai ezberdinak izan genke, baina dano gara Gipuzkoarrek. Eta nik usteot hori dala oso kontuan euki behar duguna. Nik usteot labur bilduz, gure programa, gure proiektua oso zintzua dala, oso ona dala Gipuzkoarako, eta nik ingo dutzu gomendio bat. Etxera joatezarienian hartu zuen Herriko eta Gipuzkoako programak irakurri eta konpartidu. Berbain gure programa eta gure proiektuen inguruan. Eta berbain itzen badugu gainera lau aizetara zabaltzia lortuko dugu. Eta gainera konturatuko gara eta ikusiko dugu Europan aitzindari diren proiektuak eta programak lantzen ditxuala eta landuko ditxuala EH Bilduk. Beraz, lehen esan dau Juan Karrek be, gu bagara autagai, baina nire ustez dano gara autagai. Eta danon erronka eta danon lana bada, gure mezu hori lau aizetara zabaltzia, Gipuzkoar guztiak entera daitzezen, eta oso argi dakau, ari gara prozesuak ingo gaitzuala garaile, baina ari gara prozesuak berak Gipuzkoar guztiak ingo ditzuala garaile. Eskerrik asko.